Kaixo, gaurko tutorialean komentatu nahi dizuet euskeran gaur egun ditugun agiriak. Eta hori komentatzeko ezinbestean aipatu behar dut Europako erreferentzia markoa. Dokumentu honetan zehazten dira Europa mailan hizkuntza baten ezagutza mailak. Hauek dira. Oinarrizkoa, tartekoa, aurreratua, gaitasun maila eta menderatze maila. Eta hauek egiaztatzeko tituluak ditugu. Esate baterako. Oinarrizko maila gaur egun abi hizkuntza eskolan lortu aldugu. Tarteko maila B1 hizkuntza eskolan euskaltegiko abeko lehenengo mailari dagokio, Osakidetzako lehenengo perfilari eta EBAPeko lehenengo perfilari ere dagokie tarteko maila. Maila aurreratua B2 lortu aldugu hizkuntza eskolan, euskaltegian, EBAPeko bigarren perfila izango litzateke, Osakidetzako bigarrena, eta irakasleen eta ertzaintzaren lehenengo perfila. Gaitasun maila ega da. Eta lortu aldugu egaren bidez, edo euskaltegiaren abeko hirugarren mailaren bidez, Osakidetzako hirugarrena eta EBAPeko hirugarrena, eta irakasleen bigarrena eta ertzaintzaren bigarren perfila izango litzateke C1, gaitasun maila. Eta bukatzeko, menderatze maila dugu C2. Maila hau egiaztatzeko gaur egun 3 agiri ditugu. Abeko laugarren maila, EBAPeko laugarren perfila eta bukatzeko Osakidetzako laugarren perfila. Bukatu baino lehen ohar txiki bat. Gaur egun zerrenda honetan ez dizuet jarri hizkuntza eskola, baina hizkuntza eskolan aurreikusita dago C maila emango dela. Orduan, C maila indarrean jartzen den momentutik hizkuntza eskolan ere lortu ahal izango da eta baliokidetza sistema ezarriko da berdin-berdin. Eta hau da dena.